zorrotzenak, aurrera! Paiak, mesedez? Venga, Cris! Venga, caballos! ¡Ya! ¡Ya! Venga, ez lotxatu, mesedez? Moisés, Jordi Roura izenarekin ezagutua. Beno, ez ezagun denborarik galdu mesedez. Az gaitezen gure Jesucristo superestarekin. Aurrera, Jesucristo!
Zariak zozen izateko. Eta falde. Nahiko ondo eta sortzi bat. Marketing bolz gutuko zuen. Bueno, ez da gotxarko. Nazar daimezela neska Aurrera! Ezin dugu ikusi.
Sí. Bueno, Cristina, a ver. Arropak primeran, baina koordinazioa kilikolo, Muy bien, bravo.
Venga. Alaska. Aitasuna dugu, mesedez. Ez da hona denbora. Izaskun, guapa! Las Supremas de Móstoles, ábrela.
Eta Espainiako ikinak erotzen mazaz. Bigarren proiektu. Espainiako maikak, mesedez. Eta bibiak eta maikuko irakaslerik zeziena Juan Carballo. Pero, a ver, tu cara es un programa con Loris eta Isla. Lehenengo, eskerrik asko guztioi, ze oso ondo induzue, programa oso ondo egiten da, beraz, zorionak guztioi. Irabaztean urte, esan aurrekin eta aipamen batzuk egin baditu, bai? Baina, aipamen hori eta irabaztean izena, zuek bagarrik zuen onengo den, ezta? Muy bien,